Lehen galdetegi bat egin dugu eta utzi diegu ikasleei klasrunen haien kabuz eta nahi dutenean egiteko. Egingo dugu orain galdetegi berbera, baina online egingo dugu ikasle guztiekin. Suposatu konferentzia batean gaudela eta egin nahi dugula, edo gelan bertan baita ere. Baldin bagaude nire bibliotekan erabiliko dugun galdetegia sakatu eta egingo dugu iniciar una prueba en vivo. Hemen jolastu aldugu klasiko edo a ritmo de instructor. A ritmo de instructor da nik guztiok erantzungo dute batera eta klasiko da, bakotxa bere kabuz. Egingo dugu lehen a ritmo de instructor. Eta hemen baditugu ajuste batzuk, baina normalean utziko ditugu horrela, dauden moduan, orduan, kontinuar sakatu. Vale. Oraindik ez dago parte hartzailerik, baina emango diegu esteka eta kodea parte hartzeko. Konferentzia batean bagaude, kopiatu aldugu eta txertatu txatean. Hemen egingo dugun izango da kopiatu, nik hemen ditut bi ikasle, eta orduan bi ikasle horiek zuzenduko dira esteka horretara. Hemen eskatzen die kodea, orduan txatean ere, itxasiko diet kode hori. Normalean, kopiatu egiten da, kopiar, eta haiei pasatzen badie txatean, haiek itxasiko dute. Eta joango dira, sartzen galdetegian. Hemen jartzen du empezar eta empezar, sakatuko dute empezar, baina noski ikasi behar edo hasi behar dena da ikaslea. Irakaslea. Sakatzen du iniciar eta badago lehenengo galdera hor. Ikasleek ere badaukate lehenengo galdera, erantzungo dute eta aterako zaie nola egin dute. Irakasleari ere agertuko zaie bakotxak eman duen erantzuna. Eta estadistika batean edo grafiko batean galdera bakotxean zenbat erantzun egon diren. Irakasleak egiten du próxima pregunta eta biei agertzen zaie hurrengo galdera. Hemen kasu honetan bi hauek sakatu, hemen egingo dugu baten bat sartu eta ikasleek bidaltzen dute erantzuna. Berriro, irakasleak ikusiko du bakotxak egin duena. Eta grafikoan ere, zenbat erantzun aukera bakotxean. Horrengo galdera. Ikasleek daukate hori erantzuteko. Erantzungo dute. Eta aurrera egin. Berriro, irakaslearen ikuspegitik, nola ikusten duen, eta sailkapena. Hurrengo galdera, horrela joango gara galdera guztiak bete arte. Venga. Hau zen estadistika bat egiteko, hor agertzen dira orduan, ez dago puntuaziorik, orduan ez da agertzen sailkapena, eta horrengo galderara joango gara. Hemen zen zeo zer idazteko ikasleak, idatziko du, noski hemen ere ez dago puntuaziorik, orduan, irakasleari ezaio agertuko, bakarrik amaitu dutela. Amaitu egin da, ¿quieres terminar el cuestionario? Baietz. Eta hemen berriro aletuko zaigu sailkapena, nork irabazi duen, eta hemen izango dugu baitaren ikasle bakotxaren erantzunak. Ematen badugu revisar, edo sekatzen badugu revisar, izango dugu baitaren galdera bakotxean
egon diren erantzunak. Noski, hau dana kontrolatu aldugu irakasle moduan, eta oso ondo ikusi aldugu gelaren aurrerapena. Zein puntutaraino ikasleek bere ganatzen ari dira, ematen ari garena. Ateratzen bagara hemendik, baitare izango dugu txostenen barruan, galdetegia, galdetegia, eta berriro bakoitzak egin duena. Ikasle bakoitzaren erantzunak, ikasle, erantzun guztiak edo, eta laburpen bat.